hori, dara gurekin grabatzen ondana asko implikatu da, eta gukin guparauta askoz esperientzia gehiago dauka, asko lagundu dugu, baita ere arregluak eta gitarra ez dakiz hau aldatu, edo, azkenen ikasi dugu baita ere, beti ez dala zenbat eta nota gehiago jo orduan eta hobeto gatzen dela, ez? Askotan, isiluneak adibidez, obio gatzen dira, eta horrako gauzetan. Eta bat ezen nik uste hori dela, urte bat egotzen zeanen abesti, gu ginean urte bat abestik prestatzen, eta gero beste urte bat dira grabatzen, azkenen dira 2 urte abesti berdinekin, da lehenengo versioetik hain dagoena arte, aldaketa junak. Gueltas joan izte gueltas, denbora konfitezea gauzako betzen zatezen. Gauz asko ere, batzuk bergrabatu ditugu ere bai, balasirak grabatu, eta gero abestiak forma bat hartzen di joan enean, kulturatzen zara hasierako zerbait, igual ez zegoen ezala egoki bat horren puntuak grabatzen nahieti. Euki dugu denbora hartarako, orain arte euki ez duguna bintzen, eta nik uste dela emaitzan zen. Gero ere, edo zute esango izkizu euki dugun kolaborazioak, letretan Arkaitz-Kano, Peñal Gaztelumendi, Itziar Ituño, Rafa Cabeza, gero hori da, ukabilen abesti bat ere, erabili dugu, kalitateen abesti bat, gero haizeetan pirata, grabatu ditu haizeetanak, trompeta, tromboi, saxofoi, tenor, baritono, Odei Lizaso perkusioan, Monika Rubio biolinitan, zenet, oso disko aberatsa da hortatik. Eman dizkigula toke desberdinak ez. Azkenean, kanpoko kolaboratzeko gitzak bat ezkizun aberastasun dut.